Orain, Estalin, komandantari galdera batzuk egingo deutxaguz. Kaixo, Estalin. Kaixo. Lehenengo galdera, zergatik sartu zinen armadan? Bueno, ba, herrialdearen buruan egoteko aukerarik zoragarriena zen, eta horrela ba, nire herriak, nire ideologiak ezagutuko ebesan. Ezkerrik asko, eta orain, azkenengo galdera, zergatik sinatu zenuen Hitlerrekin? Bueno, ba, egia esan da, Alemaniak teknologia eta armamentu oso aurreratuak eukasan, eta nire, bueno, Errusia ekonomian estankatuta dagoz, beraz, gerra saiesteko paktu bat egin eman berarekin. Ezkerrik asko hau izan da guztia. Kaixo, hemen dego generalarekin gagoz, eta orain bi galdera erantzungo egingo dagoz. Lehenengoa, zer zailatu zinen egiten Frantziako inbazioa gertatu zinen? Bueno, bai, kaizo, Frantziako inbazioa gertatu zenean, 1940 urtean, bani gobernua Frantziatik ateratzen zaigatu nintzen. Nire ideia Frantziako gobernua Argelian ezartzea zen, baina ezen ondotera eta ba, zorritzarez azkenean gobernua ba, dezegin zen eta inbazioa gertatu zen. Bani, eskerrik asko. Eta azkenengo galdera, zeri buruzkoa da zuk idatzitako lapel liburua? Bueno, bai, Frantziako inbazioa gertatu zenuen, liburu hori idatzi nuen, ba, inbazioari buruz, holokaustoari buruz, gobernuari buruz, eta arazo hori guztiei buruz, eta hori bai, ba, inbazioari buruz. Bale, eskerrik asko. Kaixo, Hiroito, zer egin zenuen 1938 urtean? Bai, urte horretan, armamentu kimikoa onartu nuen eremu txinatarretan, baina Herbereak Erresuma Batuak eta Estatu Batuak Txinaren alde egin zuen eta beraien aurka egin gendun. Arratsaldeon, hemen gago zagoz zure gaz. Guten mar. Eta orain bi galdera ingo txaguz. Bueno, lehenko galdera. Zein da zure helburu nagusia gerra honegaz edo zein gu dozu lortu gerra honegaz? Bo, nire helburu nagusia ariok ez direnak hiltzea da. Eta Alemania postu hon batera eramatea. Bale, oso ondo. Eta bigarren galdera, Ingalaterraren kontra irabaziko oso, uste zu? Noski baietz. Zerbaitik? Alemania potentzia oso handia delako. Ba, hau da guztia.